Zerekin egon. Bueno, azken aldi honetan, eta danodak izunez, edo entzundu zuenez, ba, partidu politikoetatik eta hainbat aztakeri entzun izan duguz, bai analfabetoak egiten ari garela, lanbidetan oztopoa izango dituztela, lan munduan ez da bezala onartuko, dedeko zuzendariok ez dakitzen zer garen, eta horrelako hainbat aztakeri. Hemen daguz dereduen ikasetako ikaslea hoi batzuk, eta beste diparik, ba, Eureka Orkestra, noa, askonaz honentzatik, honentza kasetaria, Gernikako Institutuko ikasle hoia, eta bueno, berak izango duzku gero, musikako ere bai, eta bar, eta gaur egun, ba, bere lanbidea kasetaritzan ari da, eta bueno, Egunkariako kasetaria. Ilazki, bermiotarra, hori be komunikabide munduan dabil eta bueno ba Betizu programako aurkezlea eta gero ba Euskadi Irratian ere Euskadi Gaztean edo esatari lanak edo egiten dozuz, ezta? Yeah. Bueno, urrengoa Josu Goikotxea, hau bereziki ondo zautzen dut. Eta bueno ba Osabi dut eta. Bueno, ba hau da ba, en fin, filologoa ikasketaz, bueno, itzultzailea, eta gaur egun, ba, ETB-ko, ba, itzetik hortzerako aurkezlea. Gero amendago Iñaki Aurrekotxea, ekonomi ikasketak ditu, eta gaur egun, matematiko irakaslea, ba, Gernikako Barratxo Basilero Instituto. Bueno, eta hau besta ikizagutzen zuen, hau bestie, Igor Elortza, topografiako ikasketak ditu eginda, ingenieritza ikasketak, bueno, dano dakizuelez, ba, Bizkaiko bertsolari txapelduna, eta gaur egun, ba, bestakit, holako, ahosko tasunan inguruan edo proiektu arraro batetan edo, arraro edo, ba, interesgarri batetan bintzat dabil lanean, hori da. Bueno, beste eribarik, ba, bakotxaren ibilbidea edo, bai akademikoa eta profesionala, bakotxak arkostuko du, ba, bueno, era honetan edo zeu nahi duzun eran. Aurrera, ba, honintza edo zeu nahi duzuna. Ezagut, bueno, laburre esan da, ba, bueno, nik bai idazten eta irakurten lehenengo kontaktua bizkaieraz eukineban, ba, bueno, irakasle, eukineban irakasleen kriterioa edo hori zalako, ez? Ba, bueno, bizkaieri bultzatu behar dela, edo herri izkerien aldeko joera bat eukideuelako beti danik. Gero ja, musikeko eskolan, ja horre irugarrenetik sortzigarrenera ikasketa aldetik dana san batua, baina irakasliekin eguneroko kontaktoa bizkaiera san eta ganera etxeko bizkaiera edo. Ta gero ja institutotik ba, eta unibertsitatean dana enixen dut batua, bai klasien eta bueno, irakasliekin harremanak eta hori orokorrien dana batua, ez? Eta gero ba, lan munduen edo sartukeran, ba, hor sortu san Egunkariko Bizkaia gehigarri hori, eta bueno, ba hor bizkaieraz lanien azbier, eta bueno, ba atzera txipe aldatu, eta ba bueno, ba etxeko euskerie papelera pasetie, ba neiko kostaiaten ez, bat ez behori, ba geixen bat, batua idatzi edo ikesi izan dutelako beti ez, eta laburre esateko hori. Zagit. Bueno, lehen egon gara berbetan, ametik, bueno, nik bizkaieraz ikasi dut ikastolan, Bermioko ikastolan, bizkaieraz ikasten dela konsortzigarren mailara arte, bueno, bizkaiera, bueno, estandarra, bermiotarragaz igual askorik ez dago zer ikusi bez, bai, ba, bizkaitxarrez, institutuen batuerara pasaten gara, ba, geuse asko gaitxik, beba, ikastolako irakasliek bermiotarrati ez gaizenak, edo ingurukuek, eta orduen eurekaz bizkaitxarra estratue, bueno, bermiotarrez, ba, errezadok itxe. Institutuko hainbat irakasleek ez dako jidea aripez euskeraz, euskeraz ematen da bio ez dako jidea aripez. Ez dakit non ditatu zen, gukokin juzena, bai, bai, oza, jidea aripez batzuk. Eta orduen, ba, batu eraz, daku eurekastratue, eta bai, askok Bermion niri irakatzi hostien irakasle askok ez dako idaripez euskeraz. Orduen ikiten zat, entzun, gerra nondizan inokirazi hau Greziak edo bestiek. Barkatu, aber, orduen, edo inbizu batu eraz, edo inbizu, ez dakizen lan, ez da bilako nubilertuten. Orduen hor batu eraz sortzen da, oza, batu eraz egin bidu, nahizu eta gehu bermiotarrak esan, gaur artin bermiotarra egin,
Eta gero unibertsitatean, ba, okin jote suertia esango lan, gure karrerie kasetaritza euskeraz dau, bakarrona taiku, eh? Kasetaritza eta zein gehiago, honintza? Beste bat, uste hot. Leheno mailatik, bosgarra mailar arte, ba, euskeraz berbaitzuko aukeri dakune, euskeraz ikasi eta hori dana. Unibertsitatean, hombre, batzuk etxu jau lertuten ezer, bai, bizkaieraz bizitzeko aukeri dau, nik bizkaieraz okintzatarratue munduan agaz, bai, ikasliekaz, naiz eta Euskal Herriko dozein puntutakuk izan, eta bai, irakasliekaz. Eta hori, ez dut uste inungo aldak eta traumatiko dauenik, bizkaieraz ikasi, eta batuerara murgildutie, ba, bestiek beste, eta, bueno, niko gota guzturta dakotez, betirik, gaztetarik, telebizinue, liburuek, bueno, euskera batua ikasteko aukeri okintzu naiz eta geukez egin, eta nik uste dut gaur egun, ba, gehi jau. Baien, hartutezun nire gaztetako liburuek eta nahiko eskazati ez, kalidadez gaur egun, ba, hobeto dauz, eta telebizinue eta beste guzti dana. Niri inok ez tostirekatzi erderaz, eta erderaz dakitz. Niri inok ez tostirekatzi batueraz, eta batueraz itxan derba. Orduan nik uste dut aukeri dauela, bai ikasteko, eta ez dela inongo aldaketa traumatikorik bizkaieraz ikastie eta ezagututie be bai, ni gauza asko bizkaieranak ba ikasi dotez eskolan neuk ez dakit zelako di eta postuten nahi eta ni gaur egun sos herriatzi berra duten neuretzat da neure diaizu idazten bat ba bizkaieraz idazkot burten ditu ez dela konztaki zer eutxon nahiz eta neuk igual hori ez erabili bermietar moduen seguk ba erabat ezberdin ditzen du behar ba bai Nik uste dut ez daula aldaketarik. Bizkaieratik, batzuera da, eta gero euskeraz egoteko. Josu. Bueno, arratzalde honetan hori. Nik bizkaieraz beti dukiot olako harreman konfliktio bat. Ze, bueno, ba, guraso bai, musikarrak izan da, ba, familizien ez dugu kibesterik, ez da? Da eskolan be, irakasliek, ba, bueno, kio guzua igual bilbotarrak, eta ze, horrek igual batu azekin, ez da? Baina hemen inguruko irakasleok bizkaia zetxe euskuen. Eta hori, baina nik bizkaia ez dut sekulo ikusi papelien, diatzitea. Ikusko nahi nioz da, baina ez olako eguneroko eskolan, ez du esku mon papel bat, edo ez du gukidatzi papelien bizkaiarik. Orduen, aditzak eta zera, belarri enge egon gara, baina ez papelera. Eta hori ikusio ni problemi ez da. Alderantziz, gero, euskara batuaz, Eten ez dogeginik eta ba, bertzotan gai jartzaile lanetan hasi arte ez duten batu bat sekule. Orduen horra egin, ez da euskaraz badeko gula olako harreman konfliktio bat bizkaideaz bizkaitarrok. Mintzet nire adinekoak. Gero hor ukina esan ikarazuak, ba, hasi nintzen deian bertzon ganeko artikulo batzuk idazten. Eta egiz esan, ba, liburu eta lojo bihar esan aben, ze enek izan, normal berbetan noten zera euskalki bat papelin zeran tratatu da. Hortxe laburtuko nuen nik zelan eurie. Azteko bintzat. Eta pizketsu bat hor ikasketa munduen, unibertsitate munduen... Hombre, bai, euskal filologia egiten duzu eta zera ez da, ba, bai, pizkaite tratatu duzu, ba, superotarra tratatu duzu moduen, edo, osea... Baina, ez dakit, lagun bateri karta bat idazteko, lagun bizkaitar bateri, ez dakit zu, ez dakit zuzelan idatzi hogizia debidez. Iatzi balik, igual okie, iatzi behar da, ez da? Baina, ez da, eltzen nik nahi duten horta, ez da? Iñaki, arrastion, ez dago? Bueno, ba, nik, ja, hizkuntza eta ikasketako ibilbideari labur aldala, nire ama hizkuntza bizkaiera da, bizkaiera arratiko bizkaiera, ez da Bilbon, oba esan da, Santutxun, sortua eta hasia izan. Bertako Karmelo ikastolan ikasi neban, eskolan hartu neban edo etxean hartu neban bizkaira, gero eskolan galdu neban. Galdu edo, oba esan da, parentesi bat modukoa esan, gero Baskari eta Merindia eskatzeko, oban barrero errokuberetan ebalako, nire bizkaira. Ba, bueno, holan ikastola, Nereagaz batera zuen pateko kidea irakasle zala iztutuan, gabilariz iztutuan antzurien naban, Bilbon,
Eta gero ba ekonomi zientziak inibasan zerean Sarrikon lehenengo irukurtzak euskeraz batua dana eta gero ba azkenan espezialidadea ba erderaz gazteleraz. Orduan zeidunean doktorotza kortzua egiten Eusko Jaurlaritzaren kontura ikasten zeidunean konturatu nintzen arte nire bokazioa zela hori. Eta gero ba ekonomia ikasite ba eskilan ikasi neban nire boltsikorako beste egiten eta irakaskuntzen sartu. Lehenengo iparralden 5 hilabete zehazkan izango zura arratiar erdi arratiar bat zubero ikasle zubero tarrakaz be hori posible izen zan orduen be. Eta gero ba undala 3 urtetik ona ba hemen Bizkaian irakaskuntza publikoan ba bigarren eskuntzan aurten, ba, esan duen moduen moderatzaileak, ondo, ba, Gernikako institutuan. Eta Bizkaira, ba, bueno, nire ume izkera izan da, apurrete horre etxean akonpleja dute egonan edo txeko izkera izan dana, gero helduagotan apur bat kontzienteki errekuperatu dagoen arte, baina nire zailtasun eta muga guztiekaz. Batez be, ba, bueno, bertso mundu izinde horren lagungarri, baina hori be, ointzu arte, ez da posibili izan bai berbaiteko, konplejuarik, ba, harremanetan, ba, bertso eskola eta lagun nire lagun harreman guztietan, baina hori, ba, bueno, ganera, ba, bertzotan be, ba, bizkaira zeiteko, idazteko, ba, alegin batean gabiz, be, batez be, gure konture. Purbete, nik uste dut edo, nina zela burrete eskuntza nahizta dere duen bere gauza angustikaz ikasle kaltetuet banazelako zentzu horretan nire Bizkaira hila okonez eta bueno, horregaz horri txikot engas. Bueno, arratzalde ban, nipe bueno, nik Durangoko Gurutzea ikastolan ikasinaren lehenengo eta gero Durangoko Institutuen eta horretan bizetan de eredu estandarra edo bueno, batu asko ereduen ikesena ben hori ba bueno, liburuetan eta azterketak egiteko eta abarretarako ez da ointratu askotan irakasle askoaz batez be Durango ingurukoek zienekin eta ba bizkaieraz eukiten genuen ez da agosko tratu hori eta bueno, ja institutuen gitxi hau eta horretan zoritxarraz nire bat natorre ilazkigaz, hemen kasuen kasuek egongo die, baina bueno, kasu batzuk benetan negargarriz egizeten die, eta bueno, ni por ejemplo, Durangoko Institutuen justu euskeri emoten, por ejemplo, eukinaren irekazde bat, ba, euskera batu eberabe, justu ekizena eta zelan alan arregletan zana, ez da. Hortik topografia ikestera jo nintzen Bitorixara eta han eredurik estandarrenera pasa nintzen espainolera. Beraz ez batuarik ez bizkaierarik. Hori dana eiteko nik nire aldetik urte egon batzuk eta mileka peseta batzuk ipinina esan da jasona bena edo jasotena titulo bat izen da momentuz ezetarako ez toztena balizio izen ez da, baina zorizonez gaztetxotatik beste mundu baten ibili naz, eta ja Iñaki paipatu dugu horretan zeho zer bertzo munduen ez da, eta nipentzetot bai batu eibegire eta bai bizkaieri eibegire lehen hemen esan daien moduen euskeri eiberai begire nik pentsan dut gehizen hortizik ikesi hotela ez da, horrek emozta aukerie oso euskera ona dekon jente asko astratuen egoteko bai bizkaieraz eta bai beste euskalki batzutan eta bai batua jaso elegantien berbaiten duen jente asko bazbe bai eta nik pentsetan dute niretzako eta oinarte mundunetan enjua zen gauza zerizuetarako geizen balizu izestena hori izen dela ez da geizen hortik ikizuetela euskera bizize eta euskera ona dekon jentien gandik ez da zen ipentzen dut hori dala importantiena zer jasoten dugun eta hizkuntzi dagokizunez bebai zenbateko aberastasunaz da zenbateko maiztasunaz eta zenbat biziun hizkuntza bat bera ez da zen lehen justo sartu garen hemen hasik eran sustoginaz sartu barriken
Ba, jakin, da olako berbak entzun da, ez da. Ez da jakin oso ondo, zeri buruzko jardunaldi baten gauzen. Baina askotan, aiketzen dan kontua da, olako esakeretarako edo euskara injertu bat eukiteko gorko gaztiek zailtasun edo kuzela, ez da. Ta nik uste zailtasunek ez diela inundik inora euskerienak ez da geuri epaino. Niko guen dekot, bertzo mundu ezabata hemen kanpantxun alkartzen ginenien, beste batzun artien eta askoz inguru erdeldu naukuek ginen on artien alkartzen ziren bebai ba oso eremu euskalduneko jokati ez da eta ontxe bereziki goguen dekoaz Markin Etxebarriko gaztetxo batzuk ikera arrizko euskera aberatze ukienak eta karo haren mundu eko itxi berazan euskeraz ez da eta arek ezekin inungo problemariko lako ezakerak euskeraz botateko eta sortzeko barrizek eta jentierik atxizenak ipintzeko euskeraz eta horretago ikera garrizko abilia diukien, ez da? Eta hori zaiki da, goiki bera euskeraz bizitzan eta espedot ondino horretxe biziko dela jentie dalako, ez da? Eta ni pentsatzen dute danerako klabie horretan dagoela, ez bai bizkaieraz eta bai batua, ez da bai beste dozein euskalkiten eta, bueno, momentu zizilun az. Bueno, ba, purtsuet, oin, obetu zautzen ditugu, zautzen dugu, bizkaeraz, egin beharko da hemen. Bueno, baina, bideratzeko pizkatxo bat, nik apurtsuet konkretatzeko zekatuko nuzkizue, zer aportatu dut zuen deru baten, deredu, eredu dezberdinak, dago zanen, eta zeu nahi duzunak, dan hori da galdera, zer aportatu dut zuen dereduen ikasi zanak, edo zer ez dut zuen aportatu. Gero, zoko gara bizkairako... Bai, azteko, dereduen ikasi dugunak, ez dugu beste modu baten nire ulertuten, ez da? Ez dugu konparetako besterik... Hombre, igual institutuan ja, harremantan jarri ginen, B eta A ereduko jentia, ez da? Eta nik neuk, esango neuke, B ereduko jentiepe, ba... Hemen garrinik emintzet, batez behi idatzizko kontuetan uke bazela arazoa handuzienak, ezta. Baina, dere duek zer monoskun, bastakit, ze euskera zikasi dugu. Orduan ez dugu konparetako zerzerik. Nik uste dut, euskerien ganako olako, ni neuk behintzet, gero bertzo munduen sartute, nabarpen duzuan ez da, olako interes bat. Beste inork, Bilbo Tarrak, haber, nolzak denean, Bueno, gue, zait, justifiketan hilu behar ez da, zer emoten dagoen, ba, bueno, egia da, Josu esan dagoena, gu beste eredurik edo beste erabatera ez dugu lertuten, ez da, B eta A eredu, eta, bueno, ba, uste dut direla, ba, bueno, azkenan, arreunetan dauzen, ba, zulo batzu betetako, ba, zer bat, ez da, dere edo zer emoten dagoen, ba, euskera, lehen esan dut, nik etxeko euskera burbet bastertu indago eskolak, eta nik hori sentituten dut, orduen ez, orduen sentituten hauen barrutik, apur bat, akomplejaute, eta lagunen aurrean, eta ama etorrenean, apurrete bajuen indiar berba amagaz, lagunek ez teien entzun, eta holangoak, hori paseata, eta guen ikusten dut hori zer dan, apur bat, ikasle kaltetoren sindromea dizun daikela. Bea batua ikasi dut, eta uste dute ondo ikasi dutela, eta espainola be, edartu ikasi dut. Eskolan, dere duko ikaslea zinarren, eta gero bat ez be, kalean, ezta? Erdera kolokiela, eta erdera jasuagoa, eta dana. Karrera etuko beste, goratzen dut, Tuzel izeneko estadistikako katedarodun batek, behin laugarren mailan erderaz ikasten hasite, ez hauskule. Artean gube, hiru hilabete mongen duzen apunteak erdera sartzean, eta kosta, apurbet nobedadea, enbeste urte euskeraz apuntek hartzean, erderazko velozidade horita barri esan idaztea, baina hartu endun. Eta lango baten, ez hauskun, vosotros, para ser de euskera, habéis cogido bien, os entendiz bien el castellano. Eta bera beharritu, ez zan. Eta katedar duen bet, universidadekoa. Eta ba, inozu, ba bai, eta azkenan ba, bera ba, kontuen jauz izan, gube bainkila.
erdera eta sorionez, ala zoritxarrez, nik uzot, sorionez, beste hizkuntza bat gehauen kiela. Horren alde horretatik, dereduek, ba, bi hizkuntzatan jantzite, minimamente jantzite egotea ikarri ostalani. Beste norbait ere. Bai, bueno, nik bakarrik esan, hombre, zer aportu dozkun dereduek igual argi dago, ez, gaur egun dano gauz, ba, ez dakit edo, ni behintzet, eiken duten lan guztiz euskeraz da, eta mundu horretan ez, baina beste alde batetik, balen ilaski komenteu dugu ez, ba, berak, beti bizkaiera zikesi, eta gero salto bala batuara, eta bueno, ez da laolako aldaketa traumatiko ez, eta nik bai esan honek kritikatxu moduen edo de eredueri edo ez dakit ba, ni justo niri paso jatena kasualidadez edo alrebez izen da ez, beti dana batu hain eta alako baten lan mundure salto eta bizkaieri egaz edo hor, ba, bizkaiera idatzi zen bierri zen dotez, eta igual ba, orduen ja prozesori ez da naturala, orduen igual subi naturala izango zen bizkaiera zazi eta gero topeti ebatua, ez, bakoitzak beran hori lantzeko aukeri eukitxie. Eta igual nik, ba, hori, ez dut eukio, ez dakito lan komentarizo moduen edo igual, zubi hori alrebez falta dala, ez, bizkaieratik batuarako salto hori barik, ba, alrebez tokeu izin jatela, ez, batuatik bizkaierara, eta orduen jabai, bada, traumatiko hau, edo, ja, txip gehi jau, aldatu bihar dozuz. Horretzaz, gero, ba, bizkatxoat hori bizkaiera... Gainien egiten dugu nien pizkatxoa ba ingo dugu. Ileski beste inoak izer edo beste batera joan gara edo... Bueno, ez da, nik labor bakarrak esan gure neuke, nik, por ejemplo, Iñaki moduko komplejorik ez dut bizizen, ez da, joele bierra bada seguramente, ez da, etxeko giru eta durengon be, giru euskeldun baten, euskeldun eta bizkaier asko, eta ontsi berbaiten abilen moduko bizkaier asko giro baten bizitzeko suerte ukin joelako, ez da, orde nik zera hori ez dut, lar bizi zen ez, batu ege bizkairirik kalte jotzonik edo aldrebez, ez da? Eta dere duek zerra mozkun, ni pentsa dut evidenti edala, baina, bueno, hemen esan dienak egi pentsa dut eskunkela astu bierra gizela bierbada ez batu osatu bari geratu dala eta euskalkidan akina beraztu bidala eta hor gauza batu dan erren geratu barela, baina ni pentsa dut eskunkela astu bier orduen inzana puztua daik ba, gure generazinu edala generazinu bat edo nongo euskaldunen artien inungo problema harik haitu behinkena ez da eta bueno, evidentia da, baina zelan ez da nesan bintzen dute esateko sozial zala ez da. Bueno, orduen, ba, hemen Iñakik apurbete enjegor aipatu, baina gazte, elebiduna zarila ba, hemen ez da inundiko zalantzari ez da. Baina gaztelania zizan duzu oztoporik bueno, Iñakik apurtxuet bai, aipatu dugu hor, ezta? Nik bai. Nik gaztelera oztopuetako tez. Euskaraz ikasi dut beti, euskaraz itzen dut berba, bizi euskaldun betaluet, inguruko jente dana, nire lagunek euskaldunetiez, lanekuek euskaldunetiez. Ez dakot, behar izan ikerdara zitzeko inon. Ez dut dut jente erdeldune, eta itxo dut eurekaz. Batzutan ondo, da bestatzutan ez horren beste. Enai lotxatuten bez erderaz hain ondo ez jakitxie, gustako zandazten jakitxie. Da gustako zandazten ingles, aleman eta frantzesa bez jakitxie, bai bueno. Nik okin jotara zuek, bueno, enai egon temporazko, bai doktora hoitzen hasi nahi zen ni historian, eta okin jotara zuek erderaz klasietan apuntiek hartun, eta bai neure ideak azalduteko, egin jostie barre, horrega itxipe bai, ez dutela kontrak inerdera azberdotan ondo, galboen bat, barreka, zatitxu, ez da honokin ideari, peze euskeraz, nasur, mututu tera duten zara. Eta komunikabideetan be, bueno, nik badakitzen, nik euskaraz itzen dute lan, euskeraz gudote egin lan neure bizidanan, bai, bueno, nik ulertuten dut, nik arazueko kiengo zanotela erderaz berbaitzeko. Da, zure kasue da, baina ben Iñaki aipatu duna, zuri ebe guztiz bestelakoa da, zuk zer dinosu? Bueno, nipe badekoa ze neure problematxuek espainolaz, handiz ebak beste erderakin. Dana ala guztuko esaten, handiz ebak ukitie. Hau esatea ikidea ez da, baina bentsan dut egiz edala, eta bueno, nik neuke... Eukin joaz eta bitori zara jonitzen nik ezten niko nabarmen geratutekoenaz behin baino behiz hauten las cosas claro eta antzekuek bota eta
Baina pentsan dut egizela baita eskinekela egongo egiozu esaten espainunka itortuko euskeraz be espainolazko egiten dule. Egizela bierba da hemen gauzen geizenok eta geizen bat euskeraz bizigaren gaztiok espainolez berbaiteko badeku zela geure problemak eta hankasartzek eta euskeraka egiten duzela, baina egizela bai erderaka da espainolka da latzak sartzen duzela gure euskeran, ez da, eta pentsa dut bai bizigarela oso espainolak inbadiduteko gizarte baten gaur egun, eta horretik esaten hemen zoritxarrez bidan baino hobeto dakigule espainolez. Benetan komuniketako biko unkena, baino asko hobeto dakigu espainolez. Ez da, nahike, baike be, esan guzoten, bizetan enguren eukela hobeto, eh? Bai, espainolez da, bai, euskeraz da, frantzesez behar ingo nuke guztua. Espainolez ateko, ba, Gernikar moduen espainolaz ez dutela sekule problema handirik iuki. Bueno, ez dakizien ba, Gernikar zauzina den, baina jagingo zue, gure errei santu honetako, osea, joeri, gaztien ez dakit uste otoin azkeneko urteotan gaztetxuek eta zidela euren artien, zera, euskeraz egin. Baina, gure sasoien, eta gure sasoien niot, zera, ba, ez dakit, amalau behin zituto urtietan, igual, salto bat egin duen, ez da? Euskara zibili bizitza osoan, da, gero erdera pasetan, da, ni, bueno, nik lagunik ez da, erdera asko niot. Eta jo, doni nio. Gero bestetik, irakaskuntzi ebe, hain dau, zera, irakaslien menpe, onerako eta txarrerako, nik, ba, kitez, ba, lenguaje eta literatura espainola eta olako, zeratan, suerti ukiot, eta irakasle honak ikutez, da? Da, asko irakurriot. Eta, joera hori uki dauelako irakasleak, ez da? Literatura asko sartu dauelako, zekin. Eta, bueno, beti guzti izedat, zera, irakurti eta urte askotan igual, no bixi, igual penarik handi zena, erderaz, gehiago irakurriot euskeraz baino. Igual ez dutelako, topeu, euskerazko irakasleen artien, topeu, ez, eh? Zera, ba, zaletasun hori bultzatuko banik, ez da? Bueno, alde bi horrek, urren. Bueno, beste galdera batera pasako gara, oso horbait zateko. Bueno, oin, buelta eman da, gaztelanian arazotxuek edo, horreko zitza, euskeraz ondo jakin izanak zer eman dautzu edo, zuen lanbidea batez be, Bueno, nik esango nire kasuen, dana emondo estela euskeraz ondo jakitiek, ze dekoten lanbide, bueno, momentu honetan aritzen hasen horretan, ba, ez dut beste erremedizorik eukiez, eta oinarte nixen dote zen bier guztizek eta dana euskeraz izen, eta gero, bueno, kasetaritza munduen, eta nik batez be idatzi zen jot, ba, euskera ondo menperatzie izen da dana, ez? Eukidoten lanerako sekreto guztize hori izen da, ez? Osea, nire kasuen, dana emondo, estate guztizek edo horrek edo bintzete mundu hori gitsi gora bera menperatziek lagundu izen dost beste barik ni bardin esan dut dana bueno, orduan, pasako gara, orduan, zuen lanbiditan lanbidago, euskera zinbestrekoa izan galaz, no? Bueno, jardunat lehon eren ardatzera, torreiz, da bizkaeraren inguruan egingo dugu orain. Bueno, bizkatxo bat eta labur eskatzen dut zuet, bizkaeraren egoera zelan ikusten dut zuet. Bai, bueno, oro korrian eta gero zehaztuko dugu edo jongoara arloetara edo nahi badozu. Bizkaeraren egoera, zuen arrizetan, zuen inguruen, gero dugu duzue zehazti egiago edo... Bueno, nik... Zagit, neuke beze pesimistia ize izen gura, ez da? Baina nik ez duten eguzten larrondo euskerien beran egoeri eda, ez da? Bizkaien haino geixo, ni bentsu da azken baten kaleko euskerie bizkaieri izen gola normalien hombre, euskaldun berrizek eta abarraztu barik, ez da? Baina Gipuzkoan egipuzkeri eta guru zundena, ez da, baina nik kaletik entzuten duten nien undabariz eta dau etxien
Olako gauza, ba, gau, nik ez duten ikusten ondo azteko da euskaren egoeri, ez da, batetik, ba, oixe, espainolan menpien, eta ja espainolesko eskema edekuzelako buruen. Bizkairena gero azteko horren dan horren barruen kokatuko neuke, eta ostantzien zango neuke, ba, azkenen gurtitan bintzet, nabarmen pentsatzen dut bizkaierien ganako ardurie asko zabaldu dela, ez da, eta hori azteko ona da, ez da, oin arte antzaben bizkaitarrok urtetan ginetik eure familiz edo lagun arteko girotik ja derrigor batuaz berbaitera paseo gainule, eta bueno, hor torri ziren bateko mosutxuek eta besteko hiru truku eta pare bat kontu eta horraz batera baia ba euen hor atzetik ardura bat hasiketan ipentzen dut ordutik ona horrek hobera nera injabela ez da baina horbe ikusten dudazenik duda batzuk ez da ez dakit nik zenbate baino ez da nipintzen askotan sarriken telebizinuen da radizioen eta bar gauza pintoresko moduen eta bizka gauza gozo eta xuxuxu eta xaxaxa eta abar ez da eta ni pentsat horren ganien be ni badekoaz neure zalantzatxuek baina bueno, pentsan dut prinzipizoz ona dala hori arduri hori zabaldute egoti eta horren beste erakusgarri bat ba honek jardun aldizio di ez da bueno, nik kontako eta adibidez, ba, neure esperientzi pertsonala adibidez euskai irrati baten sartuteko. Nik uste dut badala, ez dakit moda deitxu, bai, bai bolada momentu bat. Eta orain eitzen da puztue ba, jente bizkaitxarraen alde, lehen esan haitzen, lehen gipuzkera, oitxu bera, batu eda, ez dakit, bai, giputzekaz beteta dagoa. Eta guri alia askun, bai, guri alia askun sasoie proba batzuk itzeko, beka bat lortzeko, Euskadi Irratirako, eta onkaran, ba, danok, ba, Hernani, Leitza, ez dakit nor, Bermioko, buslagun onkaran, eskolakuek. Txo, zuk zelan ingo zu berba? Ni guztu, batu eraz. Txo, bai, gu batu eraz, ez dakigu. Berbetan, idazten bai, bai, berbetan, ba, zelan ingo ba? Benga, ni Bermiotarrez. Txo, Bermiotarre ridikul ingo zu. Dainot, bueno, besatiako hila, haun eskientzun eta gero, ez dako ideari bez batu eraz, bai bintzat euskeraz bai. Batu eraz ingo baten berba, azken nahi, tardaka dan, desango da, benek ez dakik euskeraz. Sartu, narratzalden ez dakik zer. Da da nahi neupak errekin duten Bermiotarrez, eure dana batu eraz. Karo, zukerraztasuna dago zu, zeure txekuen edo, zeure herrikuen edo. Eta hartu gaitxu ziren da notatik pare bat, eta gero niri deitxu doztien udien ordezko bat eitzeko. Dadinost batek, euretaikuek. Artu zaitxu guzeu, ezberdin ezeu esan zarelakon. Orduen, hor lagunduten txu, momentu horretan, ba, zuri niri lagundu dozt, ba, neu bakarrek esan nahilakon ezberdin, bai gero, dau beste bat, beste kriterio batakona, eta sarratuten txu bat edanak, eta dino, honek, hortik aparte, ez dakiz lan esan, dauze, hizkuntza eskolan behasko pasadazku, batzuk Bermiotarrez egin, eta oi zondo, eta albokuek Bermiotarrez egin, eta suspendidu, ba, Bermiotarrez zintxala, ez talako nonar garrize, ez da gizelan esan, dauz, noke paitzen zaitzun arabera, ba, batzuntzata zora garrize, bizkaitxarrez itxi berba, da ez datzuntzata, ba, ez da gitz. Ja, nik, ez da gitz apuntu daño, enbierdan, Hore, Bizkaian da, Bizkaiaren artean, Bizkaia ezekien normala, ez da, baina Nafarroko, ez da, bastan aldera, ez da, jatzo lehitzan egon itzen ez da, eta han zerren mirro dut, Bizkaieraz, ala batuaz zen mirro dut, ez da. Segun ze, tratu deko zun beste personiaz, behorrek epe asko jende, oso lagune bada, ba, igual Bizkaiera jote dut zuzta. Lehen egon gara igor da, igorrek adibidez, ba, aukei hartu dut, ba, zera, zuk Bizkaia ezekio zuzta, ez da, baina, kao, beti mir da bizkaieraz edo nora guazela zekit, eh? Ni pregunta da. Hori jate zen duzen registroan kontu eta bai, hori bai, ez da, ba, segunta zeinega zabizen berbetan, ba, edo Gernikoko lagun bada, edo zekoa da, edo bizkaiko lagun bet, bizkaitarra, edo Gipuzkoa izen, edo Naparra edo anakoa,
inconsciente que baño estaba ve al lado que asusta esto va a tener cambios yo al lado exacto eso ahora con el cubate me al lado exacto eso ni que tiene cambios yo sabo ni qué está un problema que ni tori registro cuánto me va la lata va su tan vaya a investe le cu desbarre ni tan está sausen ni en vaya asco lance dos uri eta gure barik aldatzen dela. Orduan ez dakit Bizkaiera danik itotena igual en lagunek Gipuzkoako lagun bateaz. Ez dakit ze puntuaino izan leiken. Igual aditzetan bai, baina berbasko aldatu jotez. Berak ulertu da izan. Ez bigarrenien, lehenengoan. Ez, bueno, tanik hablotuko leukez, Josuk azikerako bere presentazioen esan dau, batuaz, oza, idazteko bizkaieri ez problemak eukezela eta berbaiteko batuaz edolako zozer. Berbaiteko batuaz problemak eta idazteko bizkaieri ez. Bueno, ez que ez da, hor daube bai, zein ja idatzi bidan bizkaieri ez da, eta idatzi, idazteko dan bizkaiera hori hago zebalteko bizkaieri eda. Nik esartuko era... Nik peritu da, nik bineo, ez da, hombre, Josuk esan damen azlotute, ni, por ejemplo, bertzotan batuaz ikesina ben, eta bueno, gure generazioko dano kolantzik ikesiren duen, doin dela zei bat urte azginen bizkaiera zeiten, bizkaiera formal antzeko horretan, ez da, geurre, beti be, zelan ez dakik unos ondo zeinan bizkaiera jaso hori, ba, bakotxa bizkaberi egiten da, baina, bueno, horretan, eta hoi momentuen, ni duren galdien egiten duen egin bertzotan ontxe berroiken nabilen antzera egiten dut eta kotxi eta etxi eta malale etxi herrimetan duaz eta Bizkaiko txapelketan edo Igorren edo Lekeitizion nabilen egin bertzotan edo Gernikan ja Bizkaiera formaltxu hau horretan eta Bizkaitik urtean zenien edo beto esan da Bizkaierazko ere mutik, Arrasate baten be, tranquil-tranquil egin lege Gernikan egiten da moden, baina bueno, joiten manaz Hernanire, batua ze egiten dut eza, eta gero zailtasun egin buruz, nik esan guren neuke, azikeran esan duana, ez da, ezken baten, zer jaso dena eta zer repiten dan praktikan dabe bai hau dana, nik ez dugu dinungo problemarik batua ze berbaiteko ontxe nahuen lekuen, oin, beste persona bat aurrez-aurre horbaiteko japadeko problemie batuaz, ez da? Ez da, izkuntziaz batuaz beraz dekuan problema bat, baizik eta zetarako ikusten duan batua eta zetarako ez, ez da? Eta hortik aurrera, zelan bertzotan asko landu duan eta abar, ba, problemarik prinsipizos ez tekot, alegia batzuk sartu taulan eta oso dotore geratzen dana. Ni pentsatzen dut bizkai txarrez. Zuk esan zuzen ingot leitzan. Ba bizkai txarrez. Nesatuko dau. Nik bizkai txarrez itzen dut. Bizkai txarrez bizinai Nafarroan eta Gipuzkoan. Argiza mata. Mata, mata, itzali. Ha? Orduen, badakigu... Lehenengo momentuko komunikazio bat zertzen zuzta. Nik hori gure, nik Euskaldun barri bategaz, eta bosgarren burratzin dabilen Euskaldun barri bategaz, nik ezo tengo bizkaieraz. Lehenengo, nik ustot hor bezkien lagun horren kapazidea dide, baita zune, zera, neurtu ikio zule lehenengo berbatan, eta hortik azte zarela, zure registroa lantzen, ez da? Lagun horrega, ez da, dongo dide, ez da, izen bat registro klase. Bai, zeure izakeri egaz bat ator zure berbaitxeko edie. Orduen, ez dakit, ez dakit non aurkez lezanan momentuen, batuera erabili bizu, jente, eta ulergarriz dena, mundu denak ulertu bizaitxulakon. Bai, jaz zeuzaren momentuen, Baina ni batua zuen, eta, bai, ba ni ez, ni batuera zen nahi ni. Ni bai. Ni ez. Bueno, bai, inakik eskatu dauluen ditzan. Ez, bueno, ez, joan azkoa puntualizazioa dike, baina pentsan dute esan dala, nipe, hombre, laugarren urratzien ikanda bilen bataz ez, baina leitzar bataz nik aurrez aurre prinsipizos bizkaiera ziren dute, hombre, kontrazinuek eta horre hausak aproba zen jut, ez da, baina nik pentsan dute, ja, tablau batera egoten zaren momentuen, por ejemplo, bertzutan, Baina, bueno, bardein, pentsan dut nik izan bilitzekela Euskadi Gaztea baten esatari da bian antzat, hor ja nik pentsan dut, logikoena nik neuk ikusten dut, batua zeiki ez da beste gauza badak edo tablauti bajatu,
eta hango antolatzaileaz bizkaia zin zeinkela aitzen badau. Claro, ahí es me uribe RSA no hizo urte de la. Ah, ni pensado toño gaur un be batua esaten daien, ja gente azko Gipuzkera dala ustala esta. Aditzetan bai, aditzetan hori da usta, baina joder, berbapillo bat lehenen esango gara, barik, zea berba, eta ez dakit, bentani, ez dugu zango, igual, baina... Honexeaz, lotuta du horren galderi. Bai, bai horregaz, apuruet, ben gauza ja apuruta aurreratu direla, baina ni lehengo hartu gure zure galderi izan de... zera, Bizkaiaren egoera zelan ikusten dugun. Nuzet hor, bai Igorrek, sandauenetik, eta lehen joan andoni berak, azkenean hizkuntza bat dala, euskera dala. Horren ba, Bizkaiaren egoera nik uste dut euskera beraren egoeragaz eta horretan Igorregaz bai apurret Igorren moduen apurret ez daite pesimistatzu iziteko arrisku dauen, baina bai badakigu gerota jente gehiago matrikulatzen dala eredu euskaldunetan eta gerota jente gerotaki euskerea. Baina berba, ez da, proportzino, erabilera proportzino berean ez da igon. Eta guzti dut hor dau, gaur eguneko erronka hor dau. Eta ganera, zailtasun handiek. Zaitik, gazteak, euskerea egiten dugu, ba, nahiko euskainola. Eta gu gure generazioa, eta gu baino gazteagoak. Erreferentziek, Igorrek esan dauen, eredu estandarren itidatuz, espainoletik. Eta iparraldea adibidez galdute deku, eremu moduen, euren ganako komunikazioa. Orduen, gazteak berbaiteko erabilerako arrakasta gehien dekon tresna da joko dau. Eta tresna hori dau, gaur egun, espainolak. Espainola da tresna hori. Eta hor sartzen dira, komunikabideak eta danak. Euskara, ba, bueno, ba, batuak, bueno, ba, batuan arauan be, behibli gara, euskara goizean behipatu da hizkuntzaren piramidea, hizkuntza jasoa, literaturarakoa, baina azkenan kalean berbaiteko, kolokiala, hor sartzen honik bizkaieraren beharra, eta bizkaiera errekuperatakoa. Busturialdeko gazte batek, ordeko, etxe inguruen, eta ordeko tresna, oso baleagarriek, komunikazio arrakastatzu beteiteko, eguneroko berbetea, hobetuteko. Eta horra etik uste dut, bizkaiera izeleikela burbet, euskararen beraren egoera hobetzeko antidoto moduko bat. Zigiran, gu, hemen gure lurralde honetan ez da. Eta hori, astu barik, bizkaiera eta batua, ba, hizkuntza bera bat dala, ez da. Bueno, orduan, hori izanik, ez dakit, hau aldera, erantzute dagona, mehazu ikusten duzue, bizkaeran, alfabetatu beharrik, bizkaeraz, alfabetatu beharrik, eskoletan, nagusi, epartan, aben, en fin, aekan... Ebetza da, baiet. Bai, ikasteko be bai, geuzaz, ba, baturaz ikasten zuen moduen geuzazko hizkuntzari buruz, ba, bizkaieraz alfabetatute egon eskero, ba, geuzazko ikasten zuz bizkaierari buruz be bai, eta azken batien, bueno, zeukera biltzen zuen euskalkize da, eta, bai, nik uste bai, ez. Ni pentsa dut, gazte batek, klaseko lagun bateri edo, neska laguneri, mutil laguneri, ezin badotzu idatzi, euskeraz, eta bizkaieraz, euren artien darabilien euskeraz, kartatxu bat edo imeri bat, onia entean moden, ba, txarto gabizela. Honintzak, zeustur zatik. Zagit, igual nik lehen esan duten aritik, bai falta da zubi hori, zagit, alfabetatu bierra bada, baina nik pentsetan dut, norbere etxeko edo herriko euskeri ondolandu ezkero, hortik abiatzen bagara geroia ez dala arazorik egongo batua ikesik eran, ez? Osa, bakoitzanetik abiatute. Eta bestalde batetik igual, alfabetatze arazoa baino batzutan komplejo arazoa bela da, ez? Ba, batua berbetan azten garen nien be, hainbeste bizkaierako forma ez dugu esaten. Eta ez batua ez dielako edo hori euskera jasoa ez talako geuk pentsetan doguleko lan ez dala, ez? Igual bizkaierieri geuk bestotzegu emon prestigizio hori, ez? Igual da... Alde batetik bai ikusten dut alfabetatzeko edo zubi hori falta dela, eta beste alde batetik igual batua bera erabiltzen dugunien belena menesan da, bazten garenien batua emoten deuela
gipuzkera. Eta igual guk bebadekogu erru hori, ze gure formakortik geukanporatu doguz. Sartu biherrien bastertu teitsi doguz. Ez dakit ba, ez dakit berba, edo barik, edo ez dakit. Joran denoik esaten. Mire guzen. Kolentxe, joran denoik esaten dugu, subi edo konparaketa edo hori egin beharko litzakela ez da. Ez alfabetatu baino, ba, aipatu dugu, esan duzu. Eskatxo bat, Bai, hor zubi bat edo zeu zer egoti, ez dakit, igual ez da edo bat edo beste, baina hor bizen artien egon bier da, zeu zer ez, oza, ez dakit, loture bat topeu, zubi bat topeu, naturalidade bat emon edo, ez dakit. Bo, ninaz ez filologu ez pedagogu, da zo, zo, inguru berbami buruz, baina bat notorron txau nintzak esan da benaz, oso batua bizkaitarrien errez-errez indik berba, ez bakarrik berba edo barik sartutu, ez da? Sakun eta esaldi klasik eta mila gauza duz hor, ba, telebizinotiko ez dakin hundik jaso zelako eredu gipuzkoarren nien, edo, zan digun, ba, ba, orduan, zuen, ba, parkatu, zuen ustez, baduko zea portatzeriek edo zera portatu bizkairak estandar horreri, Karo, baietz, batua holan txikingo da beratzago, bizkaitarrok gure gauzak esartute, naparrek eurenak, eta bar, ez da, pentsa dut horretan be, ez bakarrik gu, lehen esan du nien bizkai edien presentzizi eta handitzen da bilela, ni pentsa dut beste euskalki batzune be, telebizinuetan eta barre, ba, telebizinuetan ez bakarra dekute, baina, bueno, telebizinuen da, agertzen da bilela, ez da, eta bizkai edi buruz, ba, ba, hombre, Ba bai, ez da, ez ez inokesto esango, baina erakutzi bidane bizkai erie, nipentza bat izemiko litzekela, ba hoxe, durengotik urten, eta bardin balizo bena durengon, zein arratizan, zein ondarrun, zein beste leku batzutan, ez da gero josuk dinona, norbere euskeran pareja bat edo lagun batzuk ezpadie kapaz nota bat idazteko, ez dakit, nik horpentzen dute pareja problema daula ze baino gehiago, ez dakit, ez dakit nok deitzen botzu abisai dazu, hori idazteko ez dugu, nik ez dugu problemarik ikusten. Nik problema hori ikusten dut, bai. Josu, deitzen, B, gion, otzu, abisai, dazu. Punto. Hende digun, enkuesta bat, ikusko, ya, seman not, euskerazko nota, pas, etien dien ez da. Niko lan txiki dazten doaz? Bai, nope bai. Baina, oso beran du hartan, zinitzen nio lako, ozera, ketien ez da. Amari ulan karta bate, ozera, zeu zerriz izteko, oin ja, bai, oin ja lotzabarik zertze dut, baina, zinitzen nio lako aurreritzizek azeta zer dute honitzen, eta, kao, ogize erosi dut idazteko, ogize, enekizen zelan iatzi. Eta, ozera, ogia erosi dut, eta, amari. Eta, azke maten bizon arteko konbentzino balortzi da, bestean eta moen, ba, gure oso ekizaziatzea, hori zu bijotaz, eta punto. Orduen, hamen zuek aipatzen duzuen arazoa da, hori gaztien arteko, lagun arteko, hizkuntza kolokial, ez formal, horren beharra. Bai, beharra, bonitzete, zera, ezta, igual ez da itxengo oso, zera, ezta, oso filologikoa, baina, komunikazioareko igual balo joko dugu. Bai, lenguan, adibide urrulbet, urreko bat erabiltarren, undala, aztebi, onzan, zera, asizko, mengerniken, eta gero, ba, euren mantzut eta lokuzinoen inguruko proiektu hori, ba, kontetan, eta batez behelburu hori da, gazten, euskara, piramidean oinarrin dauen euskara kolokial hori aberastuteko formak, ez da, beti erderara joten dugu, hegoaldean espainolera eta iparraldean frantsesera, eta azkenean bata besteari berbarik itxusina botateko arpegire, eta eskara kapasulertuteko, bateke espainoletik hartu daulako eta besteak frantsesetik. Eta hor, lagunen arteko igorrek esan dagoen hori, adostasun batera jau beharko galera, ez da, eta horretan, ez da gongo, eta sortu meko da, biztatzutan euskalgitan ekuiko guz, eta hemen, adibidetan, berta orduen egozan, ba egozan ikasleak hemen ingurukoak, eta ba, bueno, gauzek eta gauzek itxusik eta zelan esaten diren hemen, edo bateri ez da gizer esateko, edo besteri ez da gizer, eta urten ziren oso berba politek, azkenan, askotan, inkontzientek irauten dauzenak gazteak, baina gero sekule idatzi neste batua zibili, idatzi goztatzenak. Eta hori da lehenengo bizkairak egiten dauen aportazioa euskarara egiten dauen, ez da, batuan ibili, zine bizkaira estandarrean,
zein zuberetarrean. Bizkairak moten dauzen, ba, bueno, berbak, leksikoa eta hori dana. Lehen esan duten agaz, lotute, ez duetata, uindala hogeita mar urte euskaragaz, antza, ba, bueno, igorak zan moduen, gu eskara filologoak eta ez da izer, orduan iztune gara, eta holan iztun moduen sentitun duzen gauzek eta erabiltzaile moduen. Uindala hogeita mar urte, antza, apustu batean behar zan, euskara galduten ebilelako edo. Batuaren bat, ba, lehene mitxelenaren esaldien behi joan handen egitea zen da, ba, batu barik, ba, batasun barik galdu egingo dala. Eta postu hori, uste, eta irabazi zan, eta batuak ba, hori ekarri dau. Ondoko kalteak eta zeintzuk izan direan eusolkirako, ba, bueno, ez da behatu leke, baina uste, eta alperreko adila. Momentu honetan, euskerea bera, erabilteko promozio bat egin behar dala. Iztunen artean. Eta hor sartzen da lekuan lekuko dialektua, edo euskalkiaren aberastasune, eta gurean bizkaiera. Ni guztu dut badala, urte batzu direla bizkaierea prestigetan gabizela, eta lehenengo baturako tresna moduen, batua bera aberastu ingo dago bizkaiera, eta gero bizkaiera berabe, zelango konplejuarek, eta era formal eta kolokial batean, erabiltekoa. Beste bat izango da, ahoz zelango bizkaira imedan, idatzi zelangoa, eta horretaz inbeako da berboa, eta kanera, ba, bueno, ba, nizidan postunaz, ba, duzulako elkartekor, ba, Mendebalde, eta ez da gizer, eta ba, jente horretaz arduratut nabiena, eta, bueno, zesanik ez, eta, onintzen mendagoela esan da, ba, bizkaia gehigarri, ez da. Eguneroko jardun horretan, ba, bueno, eredue sortzen dabiena, edo proposatzen dabiena. Alde batetik, ba, hori, beste bat, beste esos okiteko edo esateko gindu, beha, bueno, datorrena botakot. Denporiaz, ja, zeirek margatzen apen den hierlokuek, da, enike abordaoz ikako, bizkaieraen ikako forma, o, beste luzero jarduteko zera ez da, temi, Baina, bueno, bukatzeko eta edo amaitzeko, ba, ze presentzia, edo ze nolako presentzia, zelako presentzia ukibar lauke, bai komunikabidetan, irakaskuntzan, internet, teknologi berrietan, hori mundue jatorku, bizkairak, daukan baino presentzik izan ukibar leuke, serietan, goen kalean, kompani, goixin be horrek aipatze ban, zerak, katalanak, ba, hanbe, estandar, garbi, edo estandarrien egiten dabela itzulpen, egiten dabezela itzulpen guztizek, eta orduen hango bariade dialektal horiek edo horrek ez direla kontutan hartzen. Da orduan, hemen bizkaeraren presentzize, bai, bertoko produziñoetan, hori apurtxuet zuen ustez edo. Ba, bueno, hori alemanez jeme pasten da, ez da. Hame dialekto pilo bat hau, eta dialekto edo, ez da, ez da. Eta aleman zer bat hau norma dune edo, ez da. Andaluz jeme asento bari guztiot egin da bela, egin da bezala programak. Euskal Telebistan zer egin beharko unken? Ba, hombre, euskara batu bat behar dala Euskal Telebistan, inauk. Gero, goenkale izien esaten dabe moduen, ba, realistie bat, serie realiste bat, ba, igual euskalki bizkairi edo iparraldekoa, ba, klaro, kostako herri bateko zera da, ezta? Ez da respetetan hori. Oso batxada, eta nik neu euskara batuen aldekoanaz. Horrek ez da duzu gure bizkairin kontrakoa edo traidore bat nazenik. Ni pentsatzen dut, derrigorra dala guretzat, euskaldunentzat, eta bat ez beba, alfabetatut ez hauzen enien, batueraz jakitxie, bai idazten, bai berbetan, momentu baten, eta bai ulertutie. Horrek lagundutu euskulakon momentu esakin baten espagara elkarru lertuten, babatu erazin jau lertutekue. Ni bizkaidaren aldeku nahi, ez da pentsaten kontrakaz erretxe dana, bizkaidaren aldezati, eta batu ez da pentsaten kontrakaz erretxe dauzena, bai momentu baten, ba, bizkaitxarra nahi genenien, ba, bizkaitxarra zitzen baten momentu baten, naiz eta komunikabide baten egon, ez da pentsaten pekatu edanik, da batzuntzat baga. Pentsatzen dut malgu hauek izan bi esan garana, inok ezpana ulertuten, ba, ingo talegin bet, ulertuen bi gara hori da garrantzitsuena. Danon artien, ba, ulerkuntze bat, era alegatie, bai, bueno, burtutzen mazten momentu baten zozer,
Bueno, baina, claro, zu ibiltzen zara, zera, zuzeneko ekitaldietan, ezta? Bai. Normala da, zera, bizkai, zera, ezartzi eta aditzen bat, edo, zera, eta bizkai da joti, bai. Ez que, da gero askotan, igual, neupan hauen berbetan, bizkai txarrategaz gogorritzen da, azt. Da gero asko maten igual neurara zuzango da, bai, bizkai txarrate da itxotu, azt, hola, nor zara, ez tekin hor, Gernikarra. Gogorritzen da, azt, batu eraz, derraitzuti, Naiz eta neuzakin, nafar baten zuten egongo dala, Eta asko enredat eman nahi neurera, igual ez da bule ulertuko. Orduan alegin duten zara, bauri, gure dozu, lehen esan dugu, igorrek esan dugu, ba, nik guzu esango zantzaten, guzu hau, guzu, guzu, gure dozu, nahi duzu, bale. Holan ulertuten gara. Alegin bet ulertuteko, batu eraz, babai, batu eraz derri hurra da zakitxe. Baina nik uste dut, guretzat bizketxarrak aran neurrezen, bai alfabetazio bat okitxe, Bai, ezagututi gure euskalkize, eta bai, momentosak ematen erabiltzie. Presentziei buruz, nahoni. Komunikabilitako bizkaierak daukan presentziei buruz, izena galdera, eskatu atortik. Ba, nik uste, eskaza dala. Eta momentosak ematen, erabili beharrekue, leitzan basabiltz lanien, ba, leitzar bateaz, ba, batu erazigo zuer, ba, behi, lan berberain berbasun, erririk herri basabiltza dibidez, ez dakiz ere itzen, eta momentu baten, banuen markinera, Zeitzik ez bizkaiera ulergarri baten egin. Nik uste dut hori ez dauela eta eleki dela izan behar inongo pekatue. Nik uste dut baiet, ni horren aldekue banai. Bueno, nik ez dakit, ni adibidez Josugaz bat nator esaten duenien ba, batua edo ez dakit igual komunikazionako eta danok alkarraitzeko ba igual hori da eredu edo ez da baina ez dakit hemen Goen kaleak etu da adibidez, eta nik pentsetan dut bizkaierari presentzi gehiago eta batez bet prestigio gehiago emon biakola, eta hemen goen kale eta esan da ez, eta nik ez dakit adibide tonto bada, baina goen kale noin aluak eta odolgabeak eta ikuste dut esen moduen, joni baikot esperantzie egunen batean goen kalen ugerrak eta ketoak egondak esan ez, eta hori berba horrek entzuteko, eta herriko berbak eta betiko berbak direlako bai, bai, igual presentzi hori bizka irasengo dauen personaje bat jarrike ba ez, ezke ez da beste bat gipuzkera zeiten duena ez, baina presentzi natural bat emonen bilako, ez dakit eta hori, nik pentsetan dut hori emonen bilako eta bizka irasko molde bat zuri, jatortasun hori eta naturaltasun hori emonen bilakila komunikabidietan azken baten prestigio bat emon birriako ez baina arte kenduiakona edo balizo deuela horretarako ez dala bakarrik etzien ibiltzeko hizkuntza bat. Bueno, ni pentsa dut hori beste anamoen naturalia desein bidan kontu badala, ez da, lehen esan dakotik antzadau barriro bizkaieri eta batua bi hizkuntza diferente diela, ez da, eta aurkezle baten eta, bueno, o sea, azken baten bizkaitarron naturalearen araberako presentzizio kin bidau, aurkezle baten ni pentsan dut niko euskera formalien emidabela berba, beraz aditze batua zen bidabela eta batuan arauek bete bidabezela eta hortik aurrera sartulikela gurea enbeste bizkaiera eta hori aberazgarri zela eta bizkaitarra dinua moden barrio dinot, naparrak eurena eta lapurtarrak eurena eta gure dana, ezta? Eta gero ni pentsan dut, hombre, Guen kalen eta hor, ez dakit, momentu baten menegona zen inentzuten pentsabot bai etzen bilukiela holan txikon txega bizo moment, da gero pentsabot ez hor duenen oi atrebitzen. Eze bezatera, ez da baina, por ejemplo, bai pentsan dut, gonbidatu batek, aurkezle batek bai inbidabela derrigorrez euskera formala, ez da baina, por ejemplo, gonbidatu batek eskubido zu eukinbidabela, ontsen dugu berbaiken abile moden agoteko Eteben eta bardin Gipuzkoar batek bere Gipuzkerarik sarratuen nien, ezta? Ni pentsatu hori dela naturalitate oin han aurkezle moduen dagoena ni pentsatu badeko la obligazio euskara formal bate barteko, baina lehen esan dago zentzuen. Aditze errespetetan mozu eta arauek errespetetan mozuz, hortik aurrera sartu zenke gurozun beste bizkaiera. Eta ja, konbidatuek barrio inot, tranquil, urte dotzen moduen inbidabela, eta ez da gabela eukin berrez komplejorik, Ez oztoporik horretarako. Eta gero ja zer iziena, berriz dinot, enaz atrebitzen, oin, eneuke begitxarrez ikusiko personajen batzuk, ez bizkaieraz, ez naparreraz, ez... Baina ez kuota bat eteti erren. Ez. Personaje hori bizkaierra dalako,
Eta Bizkaia zeiten dabelako. Eta euskara bizi ze beti alako hori, ezta. Ostatzen beti liko Euskal Herrian kuotan kontuetan. Bizkaiarrak posik ukiteko, osea, Gipuzkoarrak zera, beste iparaldeko, beste horrek posik ukiteko, da, hori bai dela naturalen kontrako zeuzat, ezta. Da, hori Bizkaiarraleko, ba, zera, ba, izango dugun berbataz aparte, eta deko entonazio bat, deko sintaxisen beste, ba, igual joera batzuk, eta ni izatez, de, ba, batuaz, Bizkaiarra zara, egerten da, karo, eski, karo, batuaz nabil, Bizkaiarra maz. Iñakik ez duzera esateko. Bueno, ni usot esiketa, zait, esiketatik enfokatu gureot. Batetik, argi badekogu bizkaieratik eragile ikela euskararen beraren osasunean, lehenengo, hori, prestigiatu inbeko da, eta usot bide honean gabizela, kontuen, lehen baino errespetu gehiagoaz hartzen gaitu kontuen kanpoan, eta guk geuk geure buruen bebai. Gure guru ebe hartzen dugu prestigio edo beste maila baten. Eta lehen aipatu duten konplejo hori eta Bizkaian egon dana. Orduan, dakienak, behin prestigio dute dakienak egin inbeko dugu, beldur barik. Eta Igorrek esan dugu moduen, hemen egiten gabizen moduen, badez, Igor eta gane, hemen dano gabize kanpoko jenteagaz, kanpoko, mendebaldeko euskararen kanpoko jenteagaz, eta uste gero eta gehau naturalidade batek bultzatu da bizkaeraz iten dugule. Bai, bertuzak elkartean, Euskal Herri mailako lantaldetan, ba, gero eta naturalidade gehau ez, baiten dugu geurea. Eta ganera danak haitu, ze, tontorik ez dagoan. Orduen, behin prestige dute eitea kontu, eta ez dakinari, edo gazteari, edo gaztetxonari, ezik eta emon behako. Karo, ezik eta formala dau, eskola, eta onintzak lehen esan dau, eta urte dut klabea hor egon lehikela, aur eskuntzan eta lehen eskuntzan emon beharreko ezik eta hori, apurreta horrek oinarri bete emongo dauelako, batetik, gero bizkaier hori zelan idatzi egiteko, eta gero batuera pausu bete moteko. Eta gero tresna biako egingo dauz eskure, baina alfabetatute egongo da. Euskaren egongo da, baina euskaldun osoa izango da zentzu horretan. Eta gero badau, eziketa informalaren esparruen komunikabideak. Eta guztu ganera, gaur egun eziketa eremu garrantzitsuena berau dela. Komunikabideena. Karo, guk euskeraz, badeko guz irratiek eta ETB. ETB-ren problema zein da? Bakarra dela. Monopolio daiko horretan. Eta orduen, eredu bet esartzen da, hor bizkaierak uste dut, une prestigio horren araberako, pausu betzuk emon dire, eta uste dut emongo dire, labe baimetik aurrera, horretan, ikorranaz, baina funtzino bat duke dugu bizkaierak, eta ikusten da hondi nio. Apur bet lehen ibiligara berbetan eta ilaskai izan da bor paiasotxuen kontue, badoz personaje batzuk telebizinioan agertzen direna, nahiko bizkaira edo personaje estereotipatu batzuk direla. Eta burbet, naturalidade batera pausu emon berriakola. Eta da, edo zin programa serio edo eserioan, komidatu batek, bere euskalkien berbaiteko normal, eta holan, ez da. Horren, komunikabide bai badekiela zer esan handie, bizkaieraren eragin esparru horretan. Hori dudarik ez dago. Zein izin lehiken irten bidea ez dakit. ETB berak sukurtzal bat inberko dauen bizkaira, godo deskonexinioak. Gaur, deskonexinio bat inbedori Gipuzkoarako, zertako, eta realeko lehen dakaritzako ez tabaida bat emoteko. Planteau aldainoz bizkaire edo mende baldean deskonexinio bat ez dakit zein programa edo debate bizkairaz emoteko, ez dakit. Bizkaia telebista bat izin lehike, ez dakit, baina bizkai erratiak egin dauen ona ikusite, igual bizkaia telebista bat behizin lehike landu barreko esparru bet, ez dakit. Nik argi dagoena da, ETB eta epatu dut, eta igual Euskadi Irratia epatu dut, baina bizkaiaren etorkizunen ikusten bizkaian dagoela, bat ez be. Bueno, amaitzeko, bueno, txandatxu bet zabalduko dugu, labur, bat ematei galdera, bat ematei nahi badeu, edo bat ematei. Mikrofono bat hortik atzitibilko da, bat ematei.